Nafarroaren konkistaren historia Amaiur izenak ezinbesteko lekua du gordea. Nafar erreinuak herrian zuen gazteluan 1522an gertatutako borroka ezagunagatik. Historia handiko herri txikia da Amaiur. 250 lagun inguru bizi dira hango baserri sendoetan. Azken igandeetan ordea, ohikoa baino mugimendu handiagoa sumatzen da herrian. Nafarroako gazteluko zaintzaien ametsetan oinarritutako ikuskizuna antolatzen ari dira gure ametsa izeneko frontoian. Baztanen ohikoa duten moduan auzolanean. Euskal Herriko txoko guztietatik etorritako 100 dantzari, musikari eta laguntzaile parte hartzen ari dira Pier Paul Berzaitz zuberotarraren gidaritzapean. Eskualdunek erakutsi dute batzuetan indartsuak direla, nahi izan ere leyenda edo kondaira gian handiagoa den menturaz pasatu dena beno gehiago ez dakit. Dena hemengoa ez da hain zaharra, bosteun urte, bos mende, abesti batean sartu nuen Haien ametsa gurea da, nola hemen entendean itz hilden, hemengo gazteluan. Ez bakarri nafartar, bai xurotar, bai lapurditik, agian gazkoinatik ere. Eta pentsu dut, jendea horiek bazutela zerbait, eta zerbait ikusmolde bat, eta agian ametsak ere bai. Eta agian gaurko historioan ahatze ditugu horiek, hemen hildut erenak, merezi dutela ere respetu zerbait, eta nik alderdi hori defenditzen dut. Eta 500 lagun inguru espero dituzte uztailaren 21ean Amaiurren izango den estreinaldirako. Ondoren ikuskizunak Maulerako bidea hartuko du. Agorrilaren 11an segida izango du Zuberoako hiriburuan. Batzuetan eneranetan ibiltzen eran erekin frantzialdeko adibidez musikari bat hor, eta beti sorpresa handia du ikustez zein darra ikusten duen olako erekipi eta nego mezala hor, kasi berroi hamar gazte dantzan eta zerbait ateatzen dute eta erraiten dut, Pier Paul hori ez da zipala norma. Ez da hori norma, hori da, oza berezia da. Oitzen ez beti enpresan, nola den kontratua eta ordaintzen ditugu eta alerre zuten lanik nahi egin batzuetan. Eta hemen ez dugu ordaintzen eta tortzen dira. Bai, pausuz pausu egiten diren gauz txipiok igual luzera mantzunten baitza hondienak, ez? Eta egiten badire hiru herrialde edo lau edo bortz edo zazpireño lotuz, hobe. Zuberoko jendea, Lapurriko jendea, Baxenarrako jendea, Gipuzkoako jendea, Nafarroko jendea, enfin, gauza nahiko irikia, zabala. Gero baita ere, artistikoki erikusten daudela, era guztietako jokamoldeak. Dela historia kontatzeko beste modu bat, modu alaiago bat liburu lodi bat baino, eta pues, interpretazio, gaurko interpretazio batekin, ez? Dantza, kantuak, musika, gauza dar bat izanen da. Bueno, hemen aldamenen duguen gaztelu horretan Nafartasun edo Nafar Erresuma defenditu zuten azkenak izan baitziren ekamets bat bazuten ez galtzea Erresuma hori galdu zen eta gu berriz erran edugu bereien ametsa gurea dela. Eta erakutsi nahi dugu oso positibo batekin lehenik pasatu dela hemen gauza berrezian itza Nafarroa eta Xuberroa ere bizi direla, eta hor baditu gazteak, eta hori ere importantan eretzat. Nire ustez hobe degula, erre gutxi eta erresuma gehiago, nire ustez, zerbait jaukeratu behar bada. Nola ezin den interpretatu gaur egun go bizipundu ekin zer pasatu zen edela bortzen urte, orduko bizimodu ere ezin dugu trasladatu gara, orduan errege bat batzela, izan nintzen, nire gara hori izu errege beharrik. Bizirik segitzen dugu, kaska gaborrok. Horri ongi, horri bigia da. Borrokatzen dugu eta erortzen gira eta berriz txutitzen eta maten zen dugu.